Bagoaz. Vale. Aurkezpenean esan bezala, goizerokoaren lehenengo orduan jarraitzen dugu, eta gure gaurko lehenengo protagonista prest, sustatuko lagunak hortxe ditugu, Twitch bidez eta irrati bidez entzun gai. Egunon, Luisio. Egunon, onaitze? Zer moduz? Bueno, pues ondo. Bueno. Tekno gauza batzuk komentatzeko gogoz, atera izan ditugunak azkenengo guretan, eta esplikatuko ditugunak zuzeneko honetan. Primeran, esan dugun bezalaxe, ikusteko aukera ere, saio hau, Twitch bidez, Bai, eta bestela sustaturen entzun gai. kanalean, bilatu, bueno, entzuten duen modatik espaldin badago Twitchean, bilatu ezala Twitch sustatu eta horra saltzen gara astero. Hori da. Eta hau berreskuratu daike baita ere, saio hau. Bai, gero YouTubeko sustaturen kanalean ere, hortxe egoten dira ikusgai. Hori da. Eta, bueno, gaurkoan YouTube aipatu dugu, hortik hasiko gara? Bale, bueno, aplikazio bat iragarri da. Bai. Esango dut ze izen daukan, ZNI TV, ZNI TV, bueno, egia esan azalpen erreza du. Zer non ikusi telebista. Eta zer non ikusi hau da iaz ireki izan webgune bat, eta aipatu genuen hemen, streaming plataformetan eta zer ikusten dan, eta zer ikus daitekeen edo entzun euskaraz, bikoizketa eta azpidatzien bidez, eta hori sortu zuten, ez? Eta orduan, ulertu dezakegu streaming plataformak direla, bueno, pues, hola, ordainduta lortzen diran horiek, ezta? Netflix, Filmin, HBO, bueno, mordoska sortu dira, ezta? Eta batzuetan, batez ere Netflix eta Amazonen badaude euskarazko edukiak, iaztik egin zuzen, eta, bueno, horren zertzeko, zer non ikusi sortu zen. Baina, bueno, esartuko gara, orain, aberrutzi dazu, partekatuko dut pantalla. Ikusiko dugu aplikazio hori. Bueno, bai, gutxi gora bera, esplikatuko duzu. Sustatu sartu naiz, noa albiste honetara, hori da, SNTV, hemen daukate albistea, eta sartuko nahi zuzenean webgunera. Aplikazioa sartu beharrean webgunera sartuko naiz, ez, da hor daude, hainbat eduki, Amazon, Netflix, oitakoa, Filmin, eta, bueno, plataforma moduan ere hauek ikusi zuten, eta ondo ikusia, YouTube ere horrela konsideratu daitekela, ikusentzunezkoak, ikusteko kanal bat gehiago, normalean doako kanala, ez? Bideoak itxatxite ikusten alde guztietan, partekatzen ditugu, aplikazioa ere telefono gehienetan badaukagu YouTubekoa, eta orduan, pixkat, aurten, atala hau, YouTube euskaraz, antolatu dute pixkat txukunago. Ados. Eta hau, antolakuntza hau etorri zen martxoan edo apirilean. Eta aste honetan publiko egindan aplikazioa da, honen argazki bat mugikorrean. Gutxi gora bera esateko. Orduan, webgunea ari naiz erakusten, baina aplikazioan ikusten duzuna, hauxe da, kenduta Netflix eta beste saltza baizik eta YouTubeko zera hau, ez? Eta hainbat kanal identifikatu dituzte, aurrentzako, oinek ari gara ikusten, aurrentzako musika, marrazki bizidunak, alako pixkat zentzu didaktiko batekin gurasoi begira umeentzako lehenengo hoiek jarri dituzte, telesail batzuk, bueno, pues euskerazko edukiak egin izan dituztenak EITB-erako, edo, bueno, gazteak, garai batekoak, guazen, hoiek ere YouTubeen aurkitu daitezke, hor dauzkago, aurrentzako eduki gehiago, blogak uberekin edo pertsona batzuek bideoblog delako horiek sortu dituztenak, bideo jokoei buruzko kanalak, elkarrizketak, podcastak ere bai,
ahotzez begira. egiten dira, ahotzez Bai. egiten dian horiek ere, askok badaukate, esango dut, jartzen dira mai baten inguruan eta grabatu eta horixe bera igotzen dute, hor dago kabala, gazte girokoa, eta beste, bueno, izerdi patxetan, saio desberdina, webseriak, humorea, mordoska bat, asko. Bai, atal ezberdinetan Hori jarri da. dituzte. Bai. Atalka da, edo beste modua da, klikatuko du, eta hau ere aplikazioan horrela da, Agertu. katalogo osoa ikusi, eta hor, zenbaki txiki bat ikusten dugu pantailan albo batera, eta zenbat bideo dauzkadun zeikatuta momentu honetan euskeraz. 80.000. Wow, izugarria, Orduan, bada zerbait, baina danetan arakatzen ibili beharrean ere, bilaketa funtzioa badu, bilatzen badugu segura, zerbait hartuko, eta, bueno, pues, agertzen diana da, bestea kanal batzuetan, zuek telebistarik ez daukazue, baina, bueno, segura herria nola baiteo, segura zerain mendilasterketa adibidez, aurtengoa, orain dela hilabete bateko bideoa gutxi gora bera, eta orduan, hauxe bera, indaiteke mugikorrarekin, eta, klikatuz gero, bueno, pues, ikusten hasiko ginatu. Isilduko dut. Antzeko funtzio bat, mugikorrean, eta, bueno, mugikor aplikazioa badaukate beste gauza bat, hau nahiko simplea da, lehenengo urrats honetan, ne ustez lorpen interesgarri bat, bakarrik Androiden dagoena, eta da, edukia telebistara bidaltzea. Eta ez dago hori oso ondo konponduta, Android TV izeneko sistema daukaten telebista egin daiteke, baina, bueno, sustatuko artikuluan azaldu dugu modu bat, nun norberak bideo jakin bat aurkitu ezkero, bidali dezaken telebistara, zeharkako bide bat, eta ordua, honetxekin errepasotxo bat, web bidez ikusi duguna da, zer non ikusi .eus. Bai. Eta aplikazioa bilatu nahi esan ezkero Google Play, Android mugikorretako dendetan, ZNI TV. Zer non ikusi telebista. Eta baterako eta besterako pistak, eta esan dudan hori, nola biali, Bai, telebistan ikusteko aukera badagoela, eta nola bialdu, zuek... Sustatuko portadan dago, ez dakit orain 6. albistea da, nio 7. baina, bueno, portadatik pasatzen nire bihar horri aldera pasatzen dira, hemen aipatzen ditugun guztiak gure artxiboan geratzen dira, hortxe beha salduta. Primeran, bueno, aplikazio berri batekin, hasi dugu gaurko tartea, eta Luisio, espaziora egingo dugu salto. Bai, uste dut, joan dan, hemen hitz egiten eginala albistea sortu zen, joan dan ostegunean, zutagar izendapen ofiziala gertatu zirela zerean, esango dut, nazioarteko astronomia elkarteak emanak. Hau da, badago delako elkarte hori, erabakitzen duena, tarteka izen lehiaketak egin, eta espazioan dauden elementuei direla izar edo exoplanetak dira, urrutiko izarretan detektatu diren planetak, horrein dela, hau da 10 urteko zientzia bat, lehenago gure gaitasunak ez zuen olako detektatzen, baina gaur egunean bai, eta web berekin idatzitako teleskopiaren indarrarekin gero eta gehiago detektatzen ari dira. Eta orduan, abenduan, esan zuten, hainbat elementuri izena jarriko diegu. Eta delako G-J-4-6 izarrak eta bere inguruko 4-6b planeta da bikote bat, elkarren inguruan daudenak, oso berotasun handiarekin izar nano bat eta planeta masibo bat handiarekin dagoena, eta horientzako izen batzuk. Eta horrela, Euskal Herriko Unibertsitatetik zutagar izenak proposatu ziren, eta onartu indira. Pentsa, pixkat, ustakinik ze motibo batik, ez da norbait konfunditu dan, edo zer, niri ematen dit planeta, zu
eguzkia izan barko Bai, litzateke, bai. eta gar inguruko planeta, ba, ez Hori da. alrebez da. Aro. Gar, bueno, ez gara oinaziko kejatzen, eta aldatu izena, ez? Hori falta bakarrik. Izarra da gar, eta bere inguruan dagoen planeta da zu. Orduan, honekin Bueno, albistitxo bat idatzi genuen joan den astean, uste dut ostiralean bertan hemen guk hitz egin eta gero, hau oida esan. zegoela. Baina errepasotxo bat egin dugu aste honetan, ze zu eta gar ez dira espazioko obiektu euskaldun bakarrak, beste izen batzuk ere badaude. Ados. Eta beste errepaso batera joango gara. Mhm. Partekatuko dut, irudi Vale, bat. eta hau guztia esan dugun bezala, nazioarteko astronomia elkartetik dator, Bai, ezta? hori da. Vale, Hori da. ondo. Eta ontxe dator, bidaia bat egingo dugu. Euskal Herri urrutiko Euskal Herrian zehar, utzi dazu Vale. partekatzen. Mhm. Uste dut Bai. ikusiko dela, ikusten da, Jon, Marke, ikusten da, nik bai. uste. Bueno, ez. Bueno, Ados. esplikatuko du, errepasoa da Bai. hasiko gara. Suposatzen da, hau dala zu. Mhm. Planeta hori, ez da izan bat argi urtetara dagoena, bueno, hala agertzen da Wikipedian, baina hau erreprodukzio artistiko fantastiko bat Bai. ez da. Uin infragorriz eta argi espektroaren analisiaren bidez detektatu da planeta, ez dago haren iruditik. Ados. Eta orduan, hau, Wikipedian bizitatzen duenak zu planeta, hau topatuko du, baina ez daukagu argazkilaririk han, lasai egon. Orduan, beste bat erakutsiko dut, eta da, non dauden, G-J-4-6 bikote hori dago hor. Izarren artean, ikus daitekeen puntu batean, Virgo konstelazioan, baina ez du esan nahi ere, begibistaz ikusi dezakegunik ez izarra eta ez bere planeta. Izarra akaso teleskopio jakin batzuekin bai, baina planeta inolaz ere esan dizut, web superteleskopioaren bidez eta argi espektroaren analisiarekin eta detektatutako elementuak dira, eta baina, bueno, hortxe daude. Kontua da, izar bat eta exoplaneta bat, hauek direla, orain, eguzki sistematik kanpo dauden bi izen euskaldun bakarrak. Ze orain artekoa geneuzkanak eguzki sistemaren barruan zeuden, eta errepasotxo bat egingo dugu artikuluan, sustatuko artikuluan izenez eta bakoitzan ezaugarri ez eta badaude puntutxu batzuk, baina nik hemen irudiak erakutsiko ditut. Eguzki sistemako elementuak, bai, ikusi daitezke, bihali ditugu zundak eta badauzkagu teleskopioak erakusteko elementu horiek. Eta hau da, lehen planeta zatzitzaion, eta orain planeta nanoa da, Pluton. Eguzki sisteman urruti xamar dago, argazkia bada zunda batek benetan atatakoa, eta hor, hegoaldeko parte marroiska horretan hurbilduko gara, eta hor dago formazio bat mendi batzuena. Eta hor Elkano mendiak daude. Wow, Plutonen, Plutonen. Irudi bat erakusten nahi naiz, proiekzio bat nola egindan, bertako elementu batzuk, Tulu eskualdea, Pigafetta mendiak eta Elkano mendiak. Izen ofiziala nazioarteko astronomia elkartean mendi hauekin zerekin jarri dute Elkano, eta ez da Elkano Nafarroako herriagatik, adibidez, bezik eta munduari bira eman zion lehen nabigatzaile euskaldun argatik. Pigafetta ere hain zuzen ere kronista bat izan zen arekin egon zena. Orduan, hemen irudi honetan ikusten da, bai, halako puntu batzuk Plutonen altxatzen dirala superfizian, eta mendi hoiei Elkano mendiak. Bai, hortxe daude. Zebitxia. Bai. Orain ikusiko dugu, hau Marteko lurrazala da, halako plano zabal batean, eta Ekuador inguruan Galdakao kraterra dago, eta hurbildu gaitezen, eta hortxe dago. Biribil bat, beste biribil handiago baten
aldamenean. Bai. Eta hau Baita, oso zehatza da, ez? bai, bueno, Harrigarria, bai, bai, bai. ari gara ikusten Marteko lurrazala. Hori da, bai, bai. Biribil bat, krater bat da. Galdaka hor jarri zaio, eta inguruan beste mordo bat daude. Haundi bat dago, handiago baten ondoan dago, eta hori da Gusev kraterra. Bai, bai. Normalean, zerak, uste dut impacto krater bat dela kasu honetan hau. Mira. Eta inguruan Bueno, baina ikusten dira, bai. ikusita baita ere, gutxi gora bera, 35 kilometrokoa da. Bai, diametro zabala, Diametro, ze hortxe bai, dau gida, ez da, mapako gida bezala, eta... bai, ez Bueno, da errepideko, zera porlantzulo bat, bai. bada zerbait, Galdakako herri osoa, eta Bilbo ere bai kabitzen dira. Bai, 35 kilometro, bai. Kilometro hoietan, Orduan, bueno, pues hortxe dago, Bai. Martera. Goazen orain, hau ez da planeta bat, hau da Io izeneko satelitea Jupiterren inguruan dagoena. Eta ikusten dugu, momentuz ari gara erakusten bere bola zea, eta esango dut, kolore gorrixka, horiskak ditu, ze volkanikoa da. Hemen sumendiak aktiboak daude. Ez Marten bezala da, kraterra gehien adia impactuak edo aspaldiko antzinateko sumendiak, hemen sumendi aktiboak daude. Eta zabaldu dut plaza, eta orain hurbilduko naiz puntu jakin batera. Hemen inguruan daukat, biribil bat, puntu beltz bat, eta hori da krater bat. Eta krater honek duka izena Eki Patera. Paterak dira sateliteetako sumendi berezi batzuk, izendapen hori daukate, eta Eki jarri zitzaion honi, Eki KH-rekin jatzita, iparraldeko aspirazioarekin, eguzki edo Eki, objektua izateaz aparte, alako funts mitologikoa daukan termino bat dalako, eta izenak nola banatu ziran, Io sateliteari onjala urte batzuk, hainbat patera edo sumendi detektatu ziran, eta sortaka banatu zian izenak. Eguzkiaren edo eguzki jainkoen izen desberdinak, kultura eta hizkuntza desberdinetan. Orduan, hor Eki tokatu zitzaion delako elementu honek. Honek ere baditu kilometro batzuk, bere zerean. Begira. Dago ego hemisferioan, egitura haundi mordoska bat dauka satelite honek, Iok, eta hortxe dago Eki. Eta Eki Patera dagoen bezala, hau da beste planeta, hau planeta bada, Merkurio planeta tristeagoa da, kolorez, Iorekin alderatuta, grisa, ilargia bezalatzu, gris, beltz, zuriskak zertzen dira, eta hemen ipar hemisferioan, hemen superargazki bat erresoluzio handian, hemen dago Suge Fakula. Fakula bat da, gainazal batzuetan dauden puntu zuri batzuk. Ados. Bere jatorria edo formazioa izan daiteke, kasu batzuetan uste da hau dela, beste batzuetan ez dago argi, puntu zuri batzuk dira. Eki, sumendi bat den bezala, Suge da puntu zuri bat, ez dakiguna oso argi zer dan. Nola sortu dan, edo... Hor dago Merkurio planetan, eta hurbilduko gara, eta halako biribil handiago baten ertzean dagoen zuritasun bat, horixe omen da. Eta kasu honetan ere, Sugea edo horren antzeko izaki mitologikoak eren Suge eta alako hizkuntza desberdinetako alako sorta bat banatu zen, orain dela urte batzuk, eta Suge izenekoa tokatu zitzaion delako elementu honi. Honen ezaugarri fisikoak, hau ere kilometro batzu zabal bada, Claro, toponimia izarretan jartzen dugunean ematen du puntu txiki bat dela hemen Merkurioko gainazalean ikusten duzuen bezala, baina, claro, puntu txiki hauetara gure
teleskopio egiten ikusita, badaukate tamaina bat, ez? Hori da, bai, Eta bai. horixe da, eta uste dut bukatu dugula Bai, gure errepasotxo hori, eta bueno, erakutsi dizkizuegu eh, badaude asteroide batzuk eta holare bai, gehiago, baina, bueno, bale, bale. horien irudirik geneukan, eta baina irudiz ikusi daitezkenak eguzki sisteman behintzat erakutsi dizkizuegu. Bueno, hortxe bidaiatu egin dugu ere, mundutik gora Kanpo, xego, kanpo. kanpora, eta ezagutu dugu euskal izenak, hortxe kanpoan ere badaudela. Espazioko euskal toponimia. Hori da. Hori da. Gero kartelak, ondo idazten ditugun, igual polemika daukau. Primeran, Luisjo, mila esker beste behin gurean egoteagatik, eta hurrengo ostegunera arte. Bueno, igual txanta Ah, pasa bat egingo dugu, hitz egingo dugu orduan. komunikatuko dizut, eta, bueno, ordezko zerbaitekin bete dezazuen. Hitz egingo dugu. Bestela Primeran, 15 egun barru. oso ondo, Luisjo, agur. Agur, bai.